Non. Zabil, Guritarte bat iteak. ondaltzate. Oso ondo zuge, bai. Gure bai, entxe. Paraje derrean zaudete, Hemen handatzan magalean. Bai, egia esan bai. Jo, ez nauk, behin mendizalia izan la, Ja. ostra. Ez dut mendiakin loturik neuki. Eta gueatia mendizalia hauan, osabak eta... Baina ni seko kalekuan hau motel, mordo bat. Bai, gu ondartzakoak izan du bat jo gehiago, etzakit. Eta, bai, inbirila ematea, operretxikuta zaitzeian ian daula, badaude batzuk etortzeianak eta, herriko ezagunak eta hola, pasatzea gatzuk eta ez dakit zer, eta, kaso egin nahi zuen ian, ez dakit zer, eta ja jeisteianak eta aritz mangera utziko bizikleta garbitzeko eta ja mangera hementzakek eta garbitzeiek bizikletare eta, bai. Bai, hau atxagierreban bor da, eta erraustegila, pues ez teki ikusten, baina justu hementxedek. Hementxedek, hortxetak, malo hortan. Baina lastima, Ingemarre ikusi eskit, hor Ingemarreko gora berak urte askotan nola ibili dian langile gizajoak lanian, azkenian hortan bukatzeko ez. Txapa mordo bat, hortxe, gue aurrekoak nola esate zuen ez, ez dakit oiakoak inda, osaba joxanek inda, ez, lursailik onenak ez, nekazaritzantzako eta baratzetako eta herrio bazterrak eta hola, eta guain, esatezu, bueno, utxinean lanian ibili dianian, eta guain hor zertan bihurtuko da hoi, ez? Iteutea toma porsako dana kalea, eta hoi, bihurtu berriz herribera. Kauen amar, nahi pena mateula, ostra. Hoi gehatea, ja, fantasma, rollo fantasma gehatzea. Bai, hoxe, 83an, 1983an, elkarren hasi nintzen, eta han hasi nintzen laguntzaile gisa. Eta, bueno, pues, horrek suposatzezunakin, teknikariak, hango teknikarik eta nik goize zeoten nintzen, eta, bueno, esate ziaten enpresako kotxia zaken, eta etortze zitzaizkien, 500 peste emate zitzaizkiaken, haritz, hay que limpiar el coche de la empresa. Eta etxian ama eta atxeakin daula, komentatzen egin baita ere zein zan egoera, eta egia zan, teknikari onak ituan. Nik entzuten itun geodiskak eta teknikari onak ituan. Eta aman galdera hoatzen naiz ez. Aritz ikasten nahi altzea, eta bai ama eta aguantatu. Gauza txarrak bazter guztietan zaudek. 7 urte itunan, eta gero garatea jo nintzen. Garaten 8 bat urte, 9 urte initun, zerotik hasita, eta gero izan duzen honea etortzia. Eta esan dekeen ze horren arira ez, elkar bizitza atxagiarrebakin eta bar. Egia esan, atxagiarrebakin kriston suerti eukit, be garailean borrokan ibili nintzen, lantokia utzi nunean, urte gortxamarrak izan zian, atxaga gaixonakan, atxaga leuzemiakin gendun. Aite izatean ninduan, ni joan, aurreneko alaba eta lanikan gabe. Eta proiektua buruan. Ibili ninun, baina buruan itxakan, baina erabate nahaztuta. Eta Aitagiarreban babesari esan zian, baimenak lortze baldin batzuzu, lasai estudioa. Eta Aitagiarreban laguntzarekin, hau osatu nien. Familia aldetikan, gero asko lagundu zitzaiaten, Jakobak, eta orduan alkate Xabier Mikel Zitxon, eta asko lagundu zitzaiaten, nola bideratu. Gure Aitagiarre bata lasarten bizi zian, eta etortze zian pasiatuz, hemen sanizta honen, oain hor parkiadan, ume parkiadan presa hauan, eta umiekin da horre etortze ituan. Eta gustatu intzitza joken, eta emakume zar batena, zalat ez dakiz zer, eta erosi intzitxon, eta bere kaxak-kaxakundek guztien poderi joz, esan dizu, guen dela, 30 urte, esateu behak. Alderdi zarra eta hau berreia izango ukek, orduan, estudio egin gendunean, obra izan zen, alderdi hau eutxi, hau pixka txikixegoa zen,
eta bota hau dana, eta hemen hasi ginen ja desmontia egiten, ze hau dana lurra zan, zati hau berritu intzan. Errotarri jakin, da hemen errotarri zona izan bertzun, errota zona. Eta baina argazki jatako izuet, bueno, hemen ikusten da, hartu zunean, pues, bueno, ikullu gixako bat zala. Eta zertan bilakatu? 76koa, ez? 70. 70, pentsa. Eta estudio joan gendunean, bueno, pues, baldintzako ikzian, errespetatzia pixkate zertzan, eta, bueno, pues, ez jasoko jat, eta nahi baldin bazo bera jetxiko batzuk. Bueno, erakutsi. Bai, oazen. Koska, hor, eta hor, nezo gela. Eta hauxe zan, hemen mendila zetorren eta hauxe zan bota genduna. Hemen nengo litzake, hemen goien baserri, osea, bordan erdila eta hemen terraza eta hauxe zan. Ba, nire otxun hauk ez, baina elkarren eta garaten eonda, hango gelak laostra zian ez, ikeragarri honen bikoitzak dira. Eta hasiera batean pixkate bildurra banakan. Eta, bueno, azkenian ja otxun naiz eta egia esan, oso guztu nago. Eta ekutsiko izuet nahi bazue, hemen da gela txiki bat, kafi hartzeko eta musikarik eta, bueno, zigarro bat erren nahi batek, komun bat eta hola, hauxe dek. Eta hendikan kalea jongo batzuk. Bai, soniduana mundu komplejua dela, ostra. Nik teoriak eta egia esan ez dut eduki ikasteko aukera ikan, gura garaiten ez zolako ikasketeik eta hola, baina praktikan da la ostra. Eta ze importantia dan toki batea ohitutzia azkenian, ez? Ikustezu jendia, eske disko egin du bere txian, eta zatik, ez? Ohituta baldin badao. Gaztiekin ez, egoten hau ez, eta nik galdetzeiet. Musika nola entzutek? Gure esperientzia ez, ni etxian neonian disko bat jartzen nun, eta dutxa joten nintzen. Eta diskuai volumena eman amplifikatoriai, eta kara bukatzen zanean, dutxa bukatzen zen. Eta gero jantzitzen nintzen bitartian, buelta eman diskai eta entzute gendun bigarren aldia, eta dutxa neote ginen gitarra jotzen, la ostra. Hola zen, ni hola egoten ninun. Eta, ni kantuak entzute ditut. Karo, YouTube, kantu bat, urrengo kantua, eta diskan historie joi galdu da. Hora pixka pena emate zaiak ez, diskuan kontzeptu hori, artetik anazita ez, portada, la ostra, taldekideak zein zian, zene grabatu zuen, nun grabatu zen, itzan gutzako la ostra. Kantuak zen egite zituen, la ostra zen. Nahi taldetako izenak esan, eta bakizki zein dien denak. Osa, gustoko gure garaitakoak, Netzako dek, atetik sartzekena, ateatzean nien, guztu ateatzia. Orduan, aurretik saiatzen hauk behaien kezkak zein dian, ze musik entzute duten, eta behaien gana hurbiltzen. Bai, hori importantena. Azkenean, talde horrek buruan zakan hori plasmatzia. Diskuan. Eta gure esperientziakin, gutxi gehiago, baina beti den idea errespetatuz. Eta pentsa, etortzetuk erabat jende ezberdina. Pentsa, aste honetan Ubago etorri da grabatzea. Baina hain nintzen WhatsAppak idazten Apolla Recordseko Ebaristokin. Eta oso hizkuntza ezberdinak dira, batekin eta bestiakin. Eta, moldatu inbierdek.
Bai, jo, eta pila bat untza, ostra, netzo Euskal Erromeia, ni aurreneko diska intzuten nian, esan, boa, ke gozada. Ez, garai bateko Euskal Erromeia, ostra. Ba, horren duzan segulako plaza girua zema jetxi izan, dijokeiak etorri zian, nian DJak, eta plaza guztu intzian. Eta etorri zian gajuak, eta hasi zienien diska grabatzen neska, Josunek, giak intzitun hemen ez, trikitiz egin da hotxakin. Eta esan, mekaguen zoaz. Ja, beti esan deuna kantua ez, gitarra batekin jota kantatu, bai izen trikitixekin eta kantatzen. Esan, mekaguen zoaz, kriston kantua txuk. Trikitixa eta bateri jola, tupa, hoxi beste iketzeon. Mekaguen la puta, kriston kantua ditu. Eta zen, nire utzi zait, kantu hau, eta aldapan gorantzen. Hau bombazo gala, oso kantu hona dala. Eta ez bat zaizu importan, nahi gozera Joseina Etxeberria ibialduko jo. Ibialdu nitxun, setxun mil bat jarri zitxean, baina setxun, relazio pixka da kaldeakin eta arregi, hau bombazo badek, hau gaur arratzalian hasi behar emititzen ez dakiz eta Joseina, nahi mote, MP3 bat, eta tio masterizatutat ez ezar, berdindek, ez dakiz zer, hortxe hasi gohan dena. Hasi jarri gohan eta gero gain, zenbat ikusaldi dazka YouTubeen, 9 milioi. Bai, eta gero Banogen edo Izaro, bai, gauza berri indartsuak datoz. Eta ja behaien nortasuna dakate. Eta bueno, postu itxe, pixkate... Bai. Bai, ze dana oso era inozente batian hasi duken. Eta bueno, ze forma hartzen juntzan, eta gero hemengo herriko Rubenekin nola osatu gendun eta bar. Bai, eta nire kasuan Banorakin, Banora bikote izan da taula, bueno, beste alor batien izautu batzuk, eta oso interesanti izan dut. Etxian nola manejatu behar izan duan, etxeko bi umiak, hemen ensaiatzen atxu ganean, baiak azterketetan, gu ensaiatzen da umiak ensaioa gelditzen, bat dudak zazkelako, gu hortat baiak hemen ikasten, kontzertutako familia gandikan nola tidea behar izan duden, umiak kolokatzeko, konposatzeko garaian norak nola hotxak sartu ditun da hola, bueno, gure borrokak. Etxian nahiko ez eta beste arlo bat gehiago, borrokatzeko. Baina, bueno, azkenien erdibidea iritsi eta hortan ez autu ingatzuk eta oso politxo izan da. Oso kurioso izan zen, etorri zanean Sex Pistolseko kantantia, Johnny Rotten etorri zen, lau egunez ensaiatzea etorri zen. Eta, karo, Europako bira Donostin aste omentzun, da toki bat bihar omentzuen ensaiatzeko, lokal bato ensaiatzeko. Eta, bueno, argazkik eta galdu nizkien, ze kabiera zakan eta hola, eta, bueno, etorri zian. Eta, Johnny Rotten. Eta, bueno, maiatza zan, eta beha etorri zen jertxeikan gabe. Eta, bueno, jertxe bat nahizula. Eta, joder, eta ez amateko zentro komertzialea. Herrin erosi nahizula. Eta ezin izan zuen jertxia etzakan tailakoa, eta Hurbilea joan behar zen du gendun, eta Hurbilene bost denda oitako pasagen itun, eta bere taila etzun lortu. Eta amagi arrebait deitu behar izan du nion, da, haizu, Donostin balda persona hundintzako dola denda tatano. Eta area joan ginean, juntzan da, X, bost X, L jertxe bat hartu zuen. Zaku bat ematezin, eman zitxo, porrozune, very good. Eta hola xeatea guan. Hoi esate zuten, gozada, jaiste ginean bazkaltzea, azte zian John Lydonnek, Johnny Rottenek, bakoitzak hartzen gendun gure aurrenekoa eta dana probatu nahizun.
eta probatzen zuen da, boa, ze pure goxua, bainago, ze dana eskertzezun, zatezun, Jose, sabea, berdura guztu bat zakak, o xerra bat jatezun nian, o arraia hartzezun nian, jode, ze guztu hona, eta, bueno, pues, hoxen, eta joder, ostras, gu erki biziak, joder. Gero, Evaristok bere moen liburu bat atera du, eta dedikatoriak jarri zian da, para el técnico de los Sex Pistols, jarri zian.